historikoak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna bihurturatuak salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna begatari egitera etorria, Kristo erruki. Urrundu gugandik erakusten guztiak, gorputzez eta harimaz gure buruaren jabe izanik, askatasun osoz zure nahiak bete dezagun, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren ikatzen, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko eta ere izbaitan, gizaldi eta gizaldietan. Makabeak bigarren liburutik. Beren amarekin. Legeak delegatua zuen txerrikia jatera beharko nahi, hiri zainez egindako zartailuz zigortatu zituen Antioko erregea. Alaia zaharrena denen izenean mintzatuz esan zuen. Zer galdetzen diguzu, zer jakin nahi duzu gugatik, prest gaude hiltzeko gure arrasoen legeak hautsi baino lehen. Bigarren alaiak ere azken atlasaren batean esan zuen, zuek
jainkoak ere luzatu zituen kementsu eta esan zuen gizonki. Jainkoak eman zizkidan sortuz atal hauek beraren lehengatik gutxiesten ditut, eta ziur nago berarengatik hartuko ditudala berriro. Harriturik gelditu ziren erregea eta beronekin zirenak gaztearen usurbiak. Uskerietzat baitzituzte oinazeminak. Ura hil zenean oinazemenedaz torturatu zituen laugarrena. Hiltzea zegoela esan zuen. Merezi du giza eskuz hiltzea jainko berpizteko itxaropena ematen digunean. Zuk ordea ez duzu bizirako berpizterik izan, jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Bete zaitzatela hemenez eta sendotu, onden guztia egitez eta hitzez burutzeko. Gainerakoan, senilo, egizu orduiz gure alde, jaunaren mezuan bizko zabaldari eta denek ospez onartz dezaten. Zuek onartu zenuten bezala. Egin ondoitz ere gu honik atera gaitezen jende oker eta gaiztuen gatik ez baitira denak lehialak. Jauna ordea lehialara. Berak sendetuko zaituzte eta gaiztoa handik ordeko. Zuei dagokizuenez guk agindutako guztia egiten duzuen konfiantza ematen digu jauna. Baita egiten jarraituko duzuena ere. Jauna, zuzen bezala zuen bihotza jainko maitatzea eta Kristoaren itxaropenean irautea jaunak izana. Eskerrak zuri, jauna. Eta galdetu zioten, Maixu, Moisesek idatzi zigun, norbaiti anaia ezkondua seme alabarik gabe hiltzen bazaio, ezkonderi alargunarekin, anaiari ondorengoa emateko. Bazkiren behinola zazpi anaia, zaharrena ezkondu eta seme alabarik gabe hiltzen. Bigarrena eta hirugarrena alargunarekin ezkondu ziren, eta zazpiak berdin. Eta denak seme alabarik gabe hil ziren. Azkenik, hil zen emakumea ere. Piztuerakoan, zeinen emazte izango da, zazpiek izan behizuten emazte. Jesusek erantzun zien. Mundu honetan gizon emakumeak ezkondu egiten dira. Baina datorren munduan, eta ikakoen piztueran parte hartzeko, jainkoak gai aurkituko dituenak, giza seme naiz emakume, ez dira ezkonduko. Izan ere, ez daitezke hil, airetuak bezalakoak baitira, eta jainkoaren seme alaba piztueran parte duten ezkero.
Gainera, hildakoak bizten direla, Moisesek berak adierazten du, sutan zegoen sasiaren basantean, jaunari, Abrahamen jainko, Isaaken jainko, eta Jakoben jainko deitzen dionean. Ez da hildakoen jainko, biziena baizik, denak bizirik baitaude harentzat. Jaunak esana. Urte liturgikoaren bukaera daude, azken txampan esaten modu. Hain zuzen ere, urtean zeharreko 20. igandean, agiera ospatzen, eta gero, datorren igandean 28. azkeneko izango da, eta gaur 15 Kristo errege. Eta urte kronologikoa, abenduaren 28. bukatzen den bezala, urte liturgikoa Kristo errege ospatuz bukatzen dugu. Eta urte liturgikoaren bukaera honetan, Elizak bere liturgian eta aukeratutako Bibliako pasajeetan batez ere gure biziaren eta munduaren bukaera dakarkigu gogora. Nolabait ere esateko mundua bukatzen dela, bizia, mundu honetako bizia betiko ez dela gogoratuz, baina adibidean ere urte kronologikoa bukatzen denean berri bat hasten den bezala, baina ere gogoan hartzen dugu gure bizia, mundu honetako bizia bukatzen denean beste bizi berri bat ere hasten zaigula. En este final de tiempo litúrgico, estas lecturas que acabamos de escuchar nos recuerdan ese final de la vida, ese final del mundo, pero no de una forma catastrofista, sino de una forma esperanzadora. Hemos escuchado en la primera lectura el testimonio de aquellos hermanos macabeos, en un tiempo en que los helénicos habían invadido el pueblo de Israel y que intentaban arrancarles, arrebatarles su fe, sus costumbres, sus leyes, incluso mediante torturas, incluso acabando con la vida de muchos de ellos. Como es normal, algunos tuvieron miedo, se asustaron y renunciaron a su fe, renunciaron a las costumbres y leyes de sus antepasados, pero otros no. Y hemos escuchado el testimonio de aquellos 7 hermanos macabeos y también la madre, que todos uno detrás de otro prefirieron perder la vida que dar la espalda a la fe de sus antepasados, que dejar a un lado las leyes que habían aprendido de Moisés y las costumbres que desde pequeños habían seguido. Y lo que les daba fuerza, lo que les animaba de una forma grande a preferir la fe incluso a la vida humana era la creencia profunda en la vida eterna. Hemos escuchado también en el Evangelio de hoy aquella pregunta que le hacían los saduceos. Tenemos que pensar que Jesús era un maestro de aquella época y a donde los maestros se acercaba gente a hacerles preguntas y los maestros respondían. Según fuesen las respuestas, tenían más seguidores, más gente que se acercaba a escucharles. Jesús, sabemos que solía reunir muchedumbres inmensas alrededor por las respuestas tan profundas y beneficiosas que daba. Hoy un grupo de saduceos, que era otro grupo distinto de los fariseos de aquella época, que eran los dos grupos más influyentes en la religión de Israel, la religión judaica, pero había una diferencia. Los fariseos creían en la resurrección de los muertos, creían en la vida eterna, mientras que los saduceos la negaban. Normalmente escuchamos a Jesús que llama la atención a los fariseos, incluso se encara con ellos haciéndoles comprender o queriendo hacerles comprender que muchas cosas estaban equivocados, sobre todo en su soberbia, en su orgullo, en querer ponerse por encima de otros, señalar, marcar, incluso dejar en una esquina a mucha gente como hacían. Pero en el Evangelio de hoy Jesús les da la razón a los fariseos. Los saduceos intentan poner una pregunta que tantas veces vemos en el Evangelio, intentando llevarle al ridículo. No tenían interés en saber qué pasaba en la vida eterna, sino que como no creían en ella,
resurrección de los muertos, ¿con cuál de los 7 va a estar casada esta mujer? No lo decía porque quisiera saber, sino porque quería entrar al ridículo. Sin embargo, Jesús les da dos respuestas. Una muy directa, como tantas veces hace Jesús, y les dice: la resurrección va a ser distinto, no va a estar casada con ninguno de ellos. Y luego les acude al argumento del Antiguo Testamento diciéndoles: Moisés también habla de la resurrección de los muertos, porque cuando dice el Dios de Jacob, el Dios de Abraham, el Dios de Isaac, es un Dios de vivos. También en el Antiguo Testamento aparece la vida eterna. Eta beti, eta honekin bukatuko dut, Jesusek betireko bizia gogora dakarkigunean, sekulan ez da gu ikaratu gaitezen, guk sufritu dezagun, guk urduritasuna senti dezagun, baizik eta kontraktua izaten da Jesusen helburua. Guk bakea, konfiantza, itxaropena eta bizipoza senti dezagun, jakoikoa errotitxua delako, jakoikoak maite gaituelako. Zeruetara igo eta jagoiko eta guztiunaren sunean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Euskal
sakramentuz ospatzen digun zure semearen ekarrian, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin. Beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak Jesu Kristo gure jauraren bitartez. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti pozez elkartu zure aurrean. Ona ezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hutsak. Era berean afamondoan kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue eta edan guztiok kontatik, hau nire orduaren kalizatata, itun berri eta betikoaren horra, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire horretari. Eta banki eskatzen duzugu Kristoren gorputza eta
hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoa izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazo maitasun osora, Frantzisko gure ikasatuarekin, Frantzisko gure hartzailearekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoa izan jauna, era berean, pizteko itxaropenean diran gure senideak, gaur aipatutzen ari diran guztiak eta hildako guztiak ere abitzazu zure aurpegiak jakitan eta bezaltako intentzioak ere aipatu ditugunak. Errokizak ezkiguaren guztiok betiko bizia egitz dezagun, jainkoaren arantzaia berdinak oarsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zantzaran, Jesu Kristo zure seniaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri aita jagoiko guztitu horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaltak gizaldi guztietan. Amen.
hona munduko pekatuak kentzen duena, zurion txuak haien bainatikoak. Abraham bidez naiz zinio,
sakramentu honetan eman diguzu Espiritu Santuaren indarrak iraun dezala gugan eta eman dezagula gehiagotasunean bizitzeko grazia Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.